YouTuberrei buruz hitz egin da, egia da, baita ere, esango dugu, esaten dena, eta hitz tekniko bat erabiliz, kosmologia sexual bat eraiki egin dela YouTuben. Hau da, desberdintasunak, estereotipo, genero estereotipo desberdintasunak, errepresentatu egin dira YouTuben ere. Ikusten da, non, batez ere, mutil YouTuberrak zertan aritzen dira bideojokoak eta esaten dutena komatzen artean umorea, zen dut umorea, non ametzen da umorea. Claro, adibidez, broma telefonikoak, nire etxean hori dira erasoak. Claro, baina hori normaltzat hartzen dute eta horretara, ba, eta gainera YouTuber asko ikusten dituzte, non broma telefonak astatzen dutenak, non, ezta, adibidez, horrein ipiniko dizuet esketz oso txikitzoa, non adibidez YouTuber bat emakume gisa disfrazatzen den, ordan, eta hori da umorea. Igual, aztertu beharko genuke zer den umorea, eta matxismo ez da umorea. Bai? Edo eraso ez da umorea, edo diskriminazio ez dela umorea. Eta balde bat, eta pesta aldetik nesken edo emakumen aldetik YouTuber askok ezartzen ari dira edo batez ere egiten dituzten bideoak modarekin, edertasunarekin eta haien bizitza kontasunarekin lotuta daude. Azkenengo hilabetetan entzun izan dudana batez ere hori tailerretan eta bar eta pizka bat horrela como moskeatuta nago. Da, neska askok eta askok esan didatela jarraitzen dutela YouTuber emakume batzuk non adibidez ume asko dituztela. Ez bat edo bi baizik eta zazpi. Eta haien amateusenari buruz hitz egiten duze como si fuera lo más maravilloso del mundo. Eta ez da izan bat edo bi baizik eta asko. Asko hasten dira hitz egiten horri buruz eta bai nagoela pizka bat mozketatuta, bale, uste dut zenbait, ezta? Zenbait diskurtso ja pasata geneuzkan, baina berriro amatasunari buruz eta amatasuna modu idiliko batean ipintzea eta gainera ez hitz egitea dauzkan, pues bestelako, ezta? Bestelako faktoreengatik eta gainera ez da bat edo bi ume izatea, baizik eta zazpi. Eta badauz YouTuber asko ni buruz hitz egiten dutenak eta haien bizitza kontatzen dutenak.